Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ni Luis Aristoi deitzen naiz. Lustarra, hogei urte ditut, eta lapurtarra ere, eta gara, Ni Xerbin Kamlo, 26 urte ditut, eta berdin, Lustarra, eta abokatu ikasketak egite ditut. Ongi etorri Zugarramurdira. Eskolaz kanpoko jardunaldirik egiten da herrian? Ez da, kirola bai egiten da, badira adibidez pilota klub bat da, gero errugbia, futa eta holakoak egin nahi izanez gero behar mugitu emendik, baina badira eskaintza batzuk ere, kardioa egiteko talako gauzak, bada aukera. Traila ere petxatzut menditik ibiltzeko eta hori badira gauzak. Egen ez dut esora ezagutzen, posible da izatea gehiago ere eta anztea. Ez dago aukeraik herrian bertan gauzakiteko. Badaude batzuk, haiek bakarrik igual ganen direlak mendirakorrik eitera edo YouTubeko bideoekin konfinamenduan modan patu zen bezala eta gero badaude bertze batzuk ganen direnak herritik kanpo inguruko herrietara, pues igual futbolean aitzera, rugbian aitzera, pilotan aitzera eta holako gauzakitera. Badituzue instalakuntzak bertan, frontoia bai? Frontoia badugu, trinketea ere eta besterik ez dugu. Pilota zentrista gira. Kultura arloan badago zerbait? Dantza taldea, nuke badela, aktiboa dena, ibiltzen direnak eta azken urteetan ere eman dute azken ikusgarri bat. Besterik badenez, hola. Ez dakit sobera gero kulturaren baitan zer sartzen dugun, baina ez dute... Kultura arloan orain badago proiektu bat, baina bertzenaz ez dago deus. Eta kirolean, bere egunean egon zen pilota, egon zela urte batez, baina bertzenaz ez dago deus. Musika adibidez, musika eskolik edo bada, edo musika talderik? Musika eskolik ez da, baina musika talde bat propioa dena luz hori ez da, baina luztar batzuk badira musika talde batzuetan, eta hain zuzen ejepikatzen dutenak gaztetxean eta hori. Metala batez ere. Eta antzerki talderik edo... Hori antzerki taldea ez dugu bat finkoa dena, baina Liberty Bendoarentzat biltzen gira eta hasiko dugu kabalkadaren muntaketa beraz hortik ere hasiko dira talde hainitz. Izanen da ere azkenean horren inguruan talde hainitz sortuko dira eta baita ere korala bezalako bat kantu batzuen ontzeko eta hori. Eta beraz gehiago, izanen da eskaintza gehiago baita ere. Eta zinema ikusteko eta zen mugitu barra zate, Baionara edo nora gaten zate? Zinema, bai. Zinemaren ikusteko joan zaitezke ere kanbora, adibidez. Baina, uste dut orokorrean Baionara goazela edo. Eta behitzen dut zenolako filma mota ere ikusi nahi duzu, baina adibidez
filma alternatiboagoak edo ikusi nahi baldin badituzu, behuzu joan Baionara adibidez. Zerbait botatzen duzu faltan hemen herrian, bai kirol aldetik, bai kultura aldetik, zerbait iten alko zela... Ez zaute bururatzean, baina badakit badiela gabezia batzu. Ez dakit egia. Bertzetik, elkartu erran duzu, gaztetxean elkartzen zate, baina ostatuetan ere bai. Ostaturik bada bat, badira bi, berez, jinketea eta beste bat, baina ez dira, nola, sobera gaztei zuzenduak, goizetan irekitzen dira eta gero ez da gabaldi sobera egiten. Beraz bai, ostatua dela soziabilizatzeko toki bat batzuentzat, baina hemendik adibidez itxasun Laje Soron eta inguruetan gehiago izaten da hori. Adibidez hori gabezia bezala, ostatu bat edo toki bat, topagune toki bezalako bat. Gaztetxeak funtzio hori betetzen aldu, baina ez dugu baitez badago jentzat erabiltzen. Errango nuke, si eso, kuadrillakin gelditzen zarela palan edo pilotan edo zerbait aitzeko edo olako zerbait, baina bertzenaz ez. Badaude ja pertsona helduak, sortzen dituztenak igual olako proiektu gehiago kulturalak, ez hainberte kirolan aldetik, baina gazteak gai horietan ez daude hainberte sartuak. Zeba, ikasketekin eta ezin dituzu gauza honitzin, ez daudelako etxean gehienak. Herriko gaztek orokorrean nola ematen duzue denbora librea? Bai, bakotsak baitu bere aisialdiak, anitzek edo errugbi taldean dira, kanbon, edo dantza taldean, batez ere, bakotsak baitu bere aisialdiak, eta ara, Bueno, badaude aukera desberdinak, badaude batzuk aten direnak ostatura, bertze batzuk igual garen dire mendira, bertze batzuk aituko dire zerbaitean, ez daude aukera honitz, baina ez dago markatua. Bakotxak egiten du pixkat nahi duena. Ez daude aukera honitz, nahi bali baduzu, berez ezin da inaunitz. Lagunekin zieso kirolain, gan frontonera, itu futbolean, edo ostatura gan zerbait hartzera, gan mendira, eta horrelako gauzak, baina berez ez dago aukera hondik. Ostatuak bai badaude turismo horrengatik, eta adibidez orain badago ostatu bat baduena gazte batek, eta orduan gauetan ikusten bali badu badela giroa eta mantentzen du edekia, eta orduan hor bai baduz aukera ostatura atratzeko, baina ez dagoela besta hondik. Ze aukera daude hemen, kirola iteko, gero mendi talderik edo bada, edo zerbait? Mendi talderik, bai, helduek hori baute bat, baina ez dena luxo mailakoa, iruditzen zait, bai, badela mendi talde bat. Gero, bakotsak bai iten du, anitza bian dira mendira, kirola itera ere. Ez da mendi talderik, hola aldiz. Besta egiteko ohitura baduzue? Bai, hori bai, bada. Bestetan eta inautetan eta hoi, baina urtean zehar, asteburutan eta ze egiten duzue? Asteburuetan jendea abian da edo Xerminek aipatu den bezala erri urbeetako ostatuetara, bada Laje Soron bat, jendea usu elkartzen da ostatu batean, edo diskoteketara ere kostaldean. Ara, gero, bai, badira inauteak, gehi pestak udan, deia hartzen du urtearen zati importante bat. Besta iteko ez dago horren bertze besta herrian bertan. Gaten altzara inguruko herrietara, igual badagola bestaren bat eta orduan hor bai, baina berez herrian bertan ez da egoten besta honitzik. Ligatzeko ez da sobera erresa kontua, ez daudelako gaztea honitz, eta gainera da herrian bertan da raroan nola pastu den indire kuadrillak, eta kuadrilla horiek igual hartzen dituzte 4-5 urteko adin diferentzia, eta bakarrik badaude sexu batekoak. Alo dire, denak neskak edo denak mutikoak, ze adibidez, dauden ni gu baino zaharragoak dagoen kuadrilla bat direla denak neskak, eta adineko mutikoak ja ez dago herrian, gandire denak. Eta nire adinekoak eta nire kuadrillakoak, ja neskak ez dire egoten herrian. Eta da fenomeno bitxi bat pasten dena herrian.
Eta Baionara, hola, bestaitera eta gateko iturai baduzu ere bai? Kostalderat, bai badia diskoteka kostaldean. Baionan ez, bortxaz, baina... Baduzue ohituraiko lagun artean bidaiatzeko? Badakit, bai, dantzataldeko, hau da, dantzatalekoak antolatzen ikusgarri bat. Eta hor, ziren neskak joan dira denak elgarrekin kortxikara. Eta adibidez hori da adibide bat. Gero bai, ez gira lustarren hartan bortxaz abian bakantzetarat. Bidaiatzeko da zaila, zeba ez dago autobusik, ez dago garraio modurik publikorik ez da deus, orduan behar duzu edo kotxe bat edo moto bat, edo norbait eramaten zaitun alde batetik bertzera, edo lako zerbait, ez duzu aukera honu. Eta eguna pasa, igual hondartzara edo gateko ohituraik baduzu lagun artean? Dependi nor. Lusoko gazteak bezala ez? Bai, batzuk bai, baina beste batzuk ez. Ez da hola, ez denak elgarrekin. Zein da harremanen garrantzia ikastetxetan? Bueno, berez ez gara haunitz hemengo eskoletan, eta orduan iten zara pixkat mundu guztian laguna puntu dutera. Batzuekin erabanen zara hobe edo gaizkio, baina azkenean garrantzioi bai badu, baden jendeakin barko dituzu lagunak, eta baina, bueno. Harremanak sortzen dire berez eskolatik, eta orduan dire harreman batzuk mantentzen dituzunak gehienetan bizi guztia. Zebasten zara hoi, txiki-txikitan eskolan, eta gero azkenean igual urruntzen zate ikasketak itean, baina beti duzu hor lagun hoi. Bidez berdinetatik bai, noski eskola eta hori badela harremantzeko toki bat, baina badirela ere, jana dute jau bezala hemen gazteak elgarren artean ezagutzen gira, nahiz eta batzutan ez beh eskolatik pasa izana, adibidez ikastolatik, ene belaunaldian hasteko gutiago pasatzen ginen, baina hala ere goiten ginen hemengo eskola publikoan zirenek, eskola publiko, hemen ez da egualdan bezala, beraz, publikoa delarik da eskola. Frantsesez ikasten da, izaten alda ere elebiduna, bere horretan, eta beraz, goiten nintzen ere hoiekin, etzen arazorik jen aldetik. Gero, heldu diren belaunaldietan, adibidez Luisen belaunaldian, gehiago doaz ere ikastolara, baina uste dut ala ere elgarren artean ezagutzen dutela. Beraz bai, eskola tokion bat jendearen ezagutzeko, aktibitat kirolak, eta gero intereset joak haundituta, gehiago musika baldin bada, politika eta horako. Harremanen garrantzia lanean, oiniken ez zara lanean hasi, baina... Bizkat esperientzia pertsonala da, beraz. Ene kasuan bai, irratian lan egin izan dut azken urtean, eta etzen Irulegiko irratian, eta beraz etzen harremanen aldetik etzen erazu bat, alderantziz harreman aberatsak egin ditut, eta horren aldetik ongi. Ne uste dut, depeitzen du, esperientzia pertsonala da, batzuek harreman onak dituzte lanean, depeitzen dut nun lan egiten duten, eta hori, Harremanen garrantzia bestetan? Bestetan montatzen gara inguruko herriko jendeak. Errango nuke, eta orduan azkenean harremantzen zara herriko jendeakin bai, baina bai kanpokoakin, eta orduan azkenean sortzen da giro bat bastante polita herrien artean ere. Edo bestek nola eragiten duten harremanetan, ala alderantziz, harremanak zer importantzia du bestan. Naizun bezala. Jango nuke bestak eragiten dituela dakigun bezala arazo batzuk harremanen aldetik, izan jarrera matxista, sexista batzuk eta horiek alkoholarengatik. Badira, errealitate bat da hemen ere, azken udan ikusi da ez Luson batez ere, baina inguruko egietan eta emaiten zirela eraso batzuk eta hori. Beraz, bestak badu noski alde negatibo hori, baina beste aldetik ere badu, ejan bezala, iparraldean ez dene sozializatzeko gunerik edo bere horretan, beraz, bestak funtzio hori betetzen aldu. Nahiz eta ere, ez da behatzen alden horien inguruan, egan ez den beste toki batean ere sozializatzeko tokirik ireki behar eta hori. Geografikoki ze eremuko gazteekin duzue harreman gehien? Eske dependitzen du honi jende bat azta, baina errango nuke
badagola pixkat inguruan alde guztietatik, zeba, tortzen dire netxalartarrak, beratarrak ere bai, erratzukok taula ere bai torri izan dire, bastandarrak ere, iparraldekoak ere bai tortzen dire bastante, Sara, Ainoa, taula, errango nuke pixkat alde guztietatik inguruan. Hori, pertsona batetik gala bestera aldatuko den gauza bat da, baina berdin hartzen bali badugu hezkuntza, ikusiz eta ikastolak gutxi direla eta ondotik kolegioa eta lizeoa eta hori. Aski egetxa da mugiltze eredutik pasa den batentzat iparraldeko euskal komunitate bina ez tegitxo bera. Euskara ikasi duten guzti horiek ezagutzea iparralde mailan. Gero joiten zira ere ezagutzen jende gehiago ekitaldi ezberdinetan eta hori. Baina ezberdina da pertsona bat eta bestaren artean, janen nuke. Baina oroak bai, bistaz, ipatzen ginuen lehenago, ezagutzen ditugu, jango nuke iparralde, euskal komunitatetik bederen ibiltzen diren iparraldeko gutxi gora bera guztiak. Sare sozialek eragin handia duten? Bai. Gazten bizian eragin handia dute, gaztek denbora anitz basten baitugu, sare sozialetan, eta azken finean ez da Eusko gazteak beste gazte guziak bezala eta Europako gazte guziak bezala eta ustez Zugarramurdiko gazte guziak bezala pixka bat adiktuak gira, dependente gira, sare sozialetaz, janen nuke. Bueno, baita ez, berez pertsona bakoitzan bai, baina hola gizartean inguruan ez nukerranen horren handia denik. Ze sare soziala erabiltzen dituzuzu gehien bat? Gerranik denak desaktibatu ditut, salbu elgerrizketan harritzekoetan, WhatsApp edo bezalakoak, zenta justuki denbora gehien pasten duzu horietan. Eta lehen, janen nuke bai, nik partikularki Twitter erabiltzen aldut, jendeak ez dut Twitter erabiltzen sobera hemen. Gehiago Instagram, Facebook ere helduagoek, adibidez Xerminen adinekoek gehiago agian Facebook, eta gaztagoek TikTok ere bada hori. Elkarren artean gelditzeko eta herrien eta erabiltzen duzue WhatsApp? Bai, WhatsApp bai. Badakite goaldean gehiago erabiltzen dela, eta mezuak bardira pagatuan, eta beraz WhatsApp gehien erabiltzen da, baina hemen ere anitz erabiltzen da WhatsApp, praktikoena da. Bertzetik, musika internetez aitzeko ohitura baduzu, pelikulak eta plataforma digitaletan ikusi? Bai, musika, bai gehiago, bai, hori ere. Eta bai gazteak erabiltzen ditu plataformak eta bai. Edo streaming ere, baina Netflix eta holakoak. Bueno, berez, bakoitzaren kasuan aldatzen da, baina herrian bertan laguntzen duen musikak igual bestaiteko edo gauzak antolatzekotan musikak bai laguntzen dula, baina berez errango nuke herrian bertan ez duela olako presentzia handirik teknologia berriak. Uste duzu mugikorren erabilerak eta kendu diola tokia elkar egoteari? Baina ustez ez, jendea gure egitipietan eta oroak ere gaztak elkartzen dira eta ez dira isolatuak eta ez dukentzen, jendea beti elkartzen da, gaztak beti elkartzen dira eta dena. Dira sozializazio azkar bat, atxamaiten dut. Baina, bai, atentzioa txikitzen aldute mugikorrek. Ez gutiago presente izan hor zure lagunarekin. Bueno, baita ez. Zebazkenan norbaitekin minimoat mintzatzeko ez duzu zertan berakin egon, baina aldi berean adibidez gelditzeko da erresago gelditzea norbaitekin, adibidez biak baldin bazaudete hiperokupatuak da erresago atxematea ordu bat gelditzeko telefonotik. Zeba hor biek erraten alduzu, pues nik aldut ordu hontan. YouTuber ezagunik edo influencer edo bada herrien? Ez. Bale, eta ze etorkizuna iragartzen diozu sare sozialen erabilpenari? Erabilpen handia ere. Adibidez ustut TikTok eta berriek TikTok eta Viral eta holakoek
nola egan, gerozta gehiago, iruditzen zait, eduki gutxiako bat dela, baina hobeki egina dela zure atentzioa txikitzeko. Beraz, leku importante bat, uste dut izan duela sare sozialak, baina gaztek behar dugu lortu deslotzen pixka bat. Pues, egeranta ez dakit, zeba, dependitzen du bihurtzen alda zerbait toksiko edo bihurtzen alda zerbait laguntza bat. Zeba, egia da laguntzen dutela haunitz, adibidez, gauzak antolatzeko, jendeakin mintzatzeko laguntzen du haunitz, baina aldi berean azkenean bihurtzen alda zerbait toksiko eta bakarrik hortara mugatu. Iduritzen zait, hartu beharra zaiola herramienta edo funtzioi eta ezain bertze dependentzioi sortu. Ezagutzen duzu Zugarramurdi herria? Bai, ezagutzen dut, bai. Ze irudia duzu Zugarramurdiz edo Zugarramurdiarrez? Pentsatzen dut irudi folklorizatu bat dudala, baina besterez pertsonalki eta uste dut gure taldean hori pektekatzen dugula. Toki gozo bat iruditzen zaigu han pasatzeko momentuak, bertako jendean naiz eta ez dugun aski ongi ezagutzen. Bada bai, eskaintza bikaina, adibidez urtatxan pasatu genuen eta hori, toki bikaina da. Bueno, egerranta aldatzen da bastante, zeba, Sarada isa handiagoa eta orain badaude kanpotarra haunitz, gaten direnak ara bizitzera, ze orain iparralde osoan badago tendentziai, frantsesak ateko ara bizitzera, edo udan, edo bakantzetan, edo pastera, eta orain, pues, herri estiloa aldatzen da haunitz, baina errango nuke berez funtsa dela berdina. Biak garela herri puntoteraino txiki bat mantentzen garenak. Nire lagunekin egoten dira haunitz ere bai Sarako jendeak, torten dire, han egon zirelako txikitan ikasten, eta azkenan dire txikitako lagunak. Nik ikasten duten lekuan badaude saratarrak ere bai, tardan azkenan harremantzen gara, eta egiten dire ere bai bastante proiektu hemengo herriekin. Egiten da herria aita da, azken urteetan pandemiagatik ez dela egin, baina da besta bat eta lehiaketa puntu bat edo herrien artean, eta orduan badaude proba desberdinak eta horri parte hartzen dute Sara, Ainoa, Urdazubi, gero ere bai orain nahi deiten Zugarramurdin pastoral bat, eta Zugarramurdin iteko ez da aski jendeek, eta orduan ere bai tortzen da jendean hori Sarako tala, eta orduan hori, badaudenean nolako proiektuak, nahazten dira honit bi herrietako jendeak, Zugarramurdin ez dagolako asketa ere bai, pues, nahasketa hori mantentzeko. Zuendako mugak eragin handia du? Mugak zentzutan eragina izango du, administratiboki berez berojetan bai, ze badugulako azkenean hori ezin gaindituzko gauza hori, baina ibiltzen gira mugaren alde batetik bestera, Gemanen aldetik eta hori pixka bat gaindigarria den gauza bat da ere alde batetik. Orduan, zuek baduzu hegoaldera joateko joera ere bai? Bai, badugu hori ala batzuetan interesatzen zauzkigun gauzetara goazelako eta hori, eta azkenean ere ezagutzen dugulako jende bat. Hori ere ezberdina izaiten alda, pertsona batekin ala besteekin, ene inguruan adibidez batzuk kasik hegoaldean dute ere emaiten horren biziaren denbora gehiena, gure kasuan gutxiago, hala ere. Ez nuke erranen, beti bizi gara muga baten alde batetik bertzera. Desberdin bizi zaretela uste duzu hegoalde eta iparraldeko gazteak? Desberdin ez, funtsean ere Europak beste gazteenak bezala pixka bat bizi giren einean, ez da uste dut horren aldetik izan mundu ikuskera edo kultura bere horretan ez da nolabaiteko aldaketa hundirik. Baina, hala ere, bai, badira gauza txipi hori pixkat kulturalagoak izango zirenak, adibidez bizitzeko molde batzuk, kajikan ibiltzeko, ostatura joiteko beranduago eta hori, adibidez usu urla egiten digute, biziki goiz afaltzen dugulako hemen, bazkaltzen dugulako, baina hori aparte ez dut uste erreferentzia eta guzien aldetik aldaketa handirik baden.
kulturalki desberdinak gara edo... Kulturalki, ez dakit, berdin behar zen definitu ere kulturalki, baina ez da olako aldaketa nabarmenik, nahiz eta badiren. Bueno, badaude kultura edo tendentzia batzuk bai aldatzen direnak, baina generalean ez nuke erranen. Ohiturak berdintsuak dire. Non gaude gari? Orain gaude Zugarramurdiko plazan. Eta non atorri gara Garikoitz? Torri gara Zugarramurdiko lezetara. Hemen gira Lusoko plazan, plaza biziki edera. Arga berri dutena. Badu bai zenbait urte bai. Eta hemen dira... Zenbat hilabete. Bai, Bai. Mugua bera duela zenbat urte eta hor alde hori begitze pixka bat egin duten hori duela ez da hilabete bat ere. Ari dira oraindik ere. eta Eliza ere jabekitua izan da. Kanpoa bizki aski edera bai. Hemen ikusten alden bezala bada etxe zahar bat eta lagalde bat ikusten alda hor bere burua. Hemen ere pentsaratzen aldigu badela beste lagalde bat, Panpale deitzen dena. Bera famatu egin zen bertsolaria zelako. Uste dut Salvadorek ere aipatzen dola bere odolaren mintzoa liburuan. Eta ibiltzen horrela libertimenduetan bertso kantatzen eta famatu egin zen. Eta hemen zeiten dire gero, herriko bestak... Hori da, hor momentuko udan eta hor uda berri bukaeran Zargazte elkartak pala txapelketa antolatzen du, beraz atxan hitzetan badia pala partidak. Eta usu ikusten aldira ere aurrak edo hor bezala pilotan aritzen edo hor trenatzen. Eta agorriran, hor, 15 inguruan, esplikatu den bezala, bada hemen dira pestak gertatzen. Hor bada ostatua eta hor dira kontzertuak. Bada xapito bat ere. Hori da, perpa handi bat. Bai. Ez gira iniz mugitu, ez gira gentsamara noratera eman. Hori Luso delako egi aski bildua, hemen zentroa da, eta hortik gaztetxora joiteko bidea, hortik itxasura joiteko bidea, ez joan zaituzke letara ere hortik eta azpagenera. Hori egan bezala, pixkat toki guzietara joiteko toki estrategiko bat da. Bai. Bai goiteko baita ere, ez du ongi saltzen gure egia baina. Badala ere guk egan duguna baino gehiago egiteko, eta hori, ez da Luis? Ja da beste egiekin konparatuz, Luso aski konzentratu dela. Eta txipia da, lujalde aski txipia da. Eta agian ez da hain bidar jaiekin edo itxasurekin konparatzen baduzu adibidez. Ez da hain laborantza bizirik, etxalde gutxiago bada. Galdua. Bai, ara. Mengo gazteriak ere ez du sobera nekazaritzara bideratzen bere bizia eta hori. Artisautzara gehiago eta eskulanetan ibiltzen direnentzat. Bai, agur bero bat. Edu gira laster. Zugarramurdin alde guzitan badugu bista berdea. Leku ona da, baldin bazara, zu oso mendizalea. Normala data hemen egonta gure herri mirestea.
baino turismo, tanka potarrez, bilakatzen da tristea.